Atzobrezola, zorionak Euskadiko txapeldun. Karrera basita, lehi handia, albaterolekin lehia polita izan dezue, muntzarat oso lokastu da zegoenean. Bai, esan hasieran nire helburua zan nire txapelketa ba, aseguratzea. Baina gehoia alba ikusi ez gertu eta lokatza desente zeon, ni teknikoki hobeto ni joan, eta ondo ikusi naiz, eta orduan aurreatu detenen, ba, zen ustea lortu dut, eta ba, gustoa. Estu, gostatu zaizu altzean ustea, gero azkeneko bueltak bai lasaiago, baina bueno, leia egon denean, estu izan da, batzuk aurre egiten zenun, behak aurratzen zizun. Bai, a ber, gauza da nik harrapatu detenen, pasa indet, baina gero behak kontratakatu innaut zona baten, bat, pixkat nik uste gehiago trabaiteko gehiago alde iteko baino, eta honik berriro aurreatu eten garaien orduan jabait artea ireki diot, eta esango nuke gehiago jalasa gehiago juna izela, edo behintzat tarte bineuken eta gustora. Sorionak. Eskerrik asko.